Gaur eguaztena da, hilaren 21 eta lehentxago esan duguna gogorarasoko deutzuegu. Arratzaldeko 5 aurrera urtaro saldatuko dugu, udan sartuko gara buru belarri, eta emoten da udagoieneko eguraldia daukagula, sirimiriak agintzen dauelako Bilbon, zerua erabat estalita, arratzaldean kontu hobeagorik aitatzarik daukagun. Gure gaurko 8:30 alkarrizketara, Eusko Jaurlaritzako lehendakari ordea eta segurtasun sailburua, Josu Erkoreka aurreratu jaku. Josu Erkoreka, egunon. Egunon, bai. Zemu usagoz? Ondo. Ude barria amaitzera doa, udera gatoz, ez da garaitxarra, ez da? Ez da txarra. Udeagaz batera, Frantziako turra, hasiko da, Bilbon, garagarrilaren batean, ustailaren batean, sindikatuek eta ertzainak burrukan zein ekos plataformek egindako bileraren ostean, mobilizazio egutegoi barria iragarri dabe, kronograma barria jarri dabe mailaren ganean, San Pedro egunez hilaren 29an, Frantziako turreko taldeen aurkezpenean, Bilbon, protesta alkarretaratzea deitu dabe. Egun horretan, nazio artean agertu leiteken argazki horrek, erretratu horrek kezkatzen zaitu? Bueno, horrek erakusten emongo luke, ez besterik, Euskadi herri bizia dela, eta hemen turraz aparte eta kirol ekimenez aparte badirela movimentu sozialak eta mobilizazioak baita ere hainbat eskakizun eta egin izateko, hori beste lekuetan ere gertatzen da, ikusiko da gero bata bestearekin zelan uztartzen diran, mugikortasunaren ikuspuntutik eta viabilitatearen ikuspuntutik, esan edot, jente asko mobilizatuko dabezan ekimenak izanik, aztertu beharko da, batzuk eta besteak zelan uztartu eta zelan protesta egin gure dauenak egin behar badau, egin daizela, baina eragotzi barik eta oztopatu barik aspalditik antolatuta dagoen beste ekitaldi hori, ez da? Urkullu lehendakariak orain dela egun gitxi esaten eban ertzainen lan baldintzak hobetuteko negoziaziorako prest dagoela Eusko Jaurlaritza. Atzo iluntzean sindikatuek esaten hemen momentuz, ez da bela batzarrerako deirik jaso. Ze asmo dekozue? Lehenago eta behin esan behar da, administrazioak, segurtasun sailak, inoiz ez dauela bazterrean itxi negoziazioa. Azken egunean, esate baterako, maiatzaren 30ean 4 ordutako batzar bat izan gendun sindikatu guztiekaz, eurek aurkeztutako plataforma baten inguruan, ze ordura arte ere hainbat hilabetetan egon gara negoziaketan, 40 batzar baino gehiago izan ditugu, lan baldintzen bueltak emoten, negoziatzen, atzera eta aurrerako proposamenak eta kontrolproposamenak eta egiten, eta momentu batean, mugimendu antisindikal hau azaldu zanean, erabaki eben apurbet geldiaraztea eten egitea negoziazio horretan, eta 30. egun horretan bertan, eurek planteatutako plataforma bateren inguruko azterketa egin eben, 4 ordutan, esan dudan moduan, administrazio batek 4 orduko batzarra egiten dauenean, ez da negoziaziorik egin gure ez dauelako, negoziatu egin gure dauelako baino. Baina hori amaitu eta gero, sindikatuak bat eginda, komunikatu bat argitaratu eben, esanez, planto egiten dabela, eta ez dabela neurri batean aportu egiten dabela negoziazioarekin, harik eta eurek egindako plataformaren edukin guztiak aprobatu arte edo ontzat hartu arte. Kontua da, zuk esan duzun moduan, lehendakariak joandan barikuan, legebiltzarraren aurrean iragarri bala, aste honetan bertan bialduko jakela beste proposamen bat, batzar baterako deia. Proposamen hori eta batzar deia gaur bertan, urten dauia, bialdu da, momentu honetan bialtzen egongo dira, lehen orduan ikusten duzunez, eta helburua da barikuan batzarra egitea, mailaren batzarra egitea, hor egindako proposamenen inguruan. Proposamen zehatza da, ona da, 37 hobekuntza neurri zehatz eta konkretu sartzen diran ertzaintzaren arloan hainbat sektoretan, hainbat unitatetan lanean dagozanentzat onuragarriak izango direnak, bai ikerketa kriminalaren arloan dagozanentzat, bai genero indarkeriaren arloan dagozanentzat, bai erreskateetan dabiltzanentzat, bai gaueko txandatan dabiltzanentzat, karnetak ertzaintzan jarduteko behar da bezan gidatzeko karnet guztiak barriztatzeko finanziazioa konprometituz, departamentuak berak finanziatzuko dautzizala, 55 urte baino gehiago dauki izan ertzain guztientzat neurri lagungarriak, euren azken urteak datozen irakasten nabili dagiezan eta horretarako lagungarriak emonez,
hainbat neurri, 37 hobekuntza neurri hartzen dira, oso positiboak sektore askorentzat eta ertzaintzaren egoera eta lan baldintzak asko hobetuko dabezanak. Guztira, gutxi asko, 18 milioi eurotako kostua izango leukiez hor sartzen dira neurriak. Ezta? Proposamen horrek eta negoziazio mailak barikuan hasiko dozuen, edo jarraituko dozuen negoziazio mail hortatik urten leikenak uste dozu hilaren 29 deitutako mobilizazio horrek saiestu leiki ezala horren itxaropena dekozu? Hori nik ezin dezaket orain aurreratu, ezta? Gure proposamena momentu honetan egin leiken alik eta hobiena da. Lehendakariak esan eban gure jardun guztia eta proposamen guztiak negoziaketarako oinarri bitan sendotu behar direla, ezta? Bata da errealismoan, bestea da erantzukizun instituzionalean. Esan nahi dut, erantzukizun instituzionala aipatzen danean da administrazioak ezin leike orain eskuartean daukan guztia erabili, datozen belaunaldiei kajak utxik eta erabiliz. Hau da, erantzukizun instituzionalak eskatzen dau, baliabide ekonomikoak, administrazioak, zerbitzu publikoan jarduteko dituen baliabide ekonomikoak, arrazoiz eta, fundamentuz modu orekatuan banatu behar dituela. Beraz, errealismoa eta erantzukizun instituzionalez bete-betetako eskaintzak dira, proposamenak dira guk dokumentu horretan sartu ditugunak. Eta noski, legearen kontrako diren planteamenturik ez dago. Zan edot, eskatu izan da baita ere, ertzain guztientzat soldataren igoera lineal bat planteatu behar dela, hori gaur-gaurkoz ez da legez posible ez ertzaintzaren kasuan, ez beste kolektibo handi baten kasuan, igoerak, funtzionario publikoen soldaten igoerak, estatuak aprobatzen dituelako, urtean behin, eta urtengo 2023ko igoerak ja aurrekontu legean jasota dagoz, 2,5koa izan da, funtzionario guztientzat, eta inor ezin da hortik apartatu, konstituzioaren kontrako balitzatekelako, eta estatuak horren kontra errekursua planteatuko leukelako. Hori mundu guztiak daki, eta sindikoatek ere hori badaki. Erreskate taldeak aitatu dozuz, genero indarkeriaren aurkako taldeak bebai, proposamen horretan talde honei begira eta gainontzeko begira bebai, baliabide ekonomiko barriak planteetan dira, material doikuntza barriak planteetan dira? Materialetarako gainera, eurak sindikatuak badauki presentzia materialetako mai batean. Ertzaintzaren barruan badago mai bat, mesa de materiales deitzen jagona, eta hor sindikatuak ere parte hartzen dabe, eta horren ekarpenak egiten dabez. Baina parte hartze hori areagotu eta indartu gure da, eurek ere ikusi dagien erosten dena zergatik erosten dan, eta zelako baldintzetan erosten dan, eta eurek ere ohartu daitezen, materialak erosteko orduan, administrazioak ezinbestean prozedura administratibo batzuk jarraitu behar dituela, Europatik bertatik datozenak, kontratazio publikoak, urrats batzuk eta arau batzuk, protokolo batzuk errespetatu behar dituelako, beti berdintasuna errespetatuz, publikotasuna errespetatuz, gardentasuna errespetatuz eta bar, eta horiek ezinbestean baldintzatu egiten dabela administrazioaren jarduna. Udaltzainen eta ertzainen arteko soldaten parekatzea eskatzen dabe sindikatuek. Euskal Polizia izena gero eta gehiago erabiltzen den honetan sindikatuek dinoe, ertzainek udaltzainek baino eskumen gehiago dauki esala eta soldata bajuagoak kobretan dabezala. Balizko funtzionarioen lege barri batek edo ertzaintzaren legearen erreforma barri batek eskakizun honi aurregin beharko leuskioela uste dozu? Uste dozu justoa dela eskatzen dabena? Bueno, hori egi erdia da, eta gero beste arazo batekin lotuta dago. Hau da, egia da, udaltzaingo batzuetan, ertzaintzan baino, oinarrizko ordainketak behintzat soldatak gorago dagozala, ertzaintzan dagozala baino. Beste asko eta askotan ez, batzuetan bai, beste batzuetan ez. Baina hori ez da ertzaintzaren arazo berezi bat, baizik eta Euskal Funtzio Publikoaren arazo bat. Zuatz gobernu Eusko Jaurlaritzara, Lakuako funtzionarioen gana, eta ez duzu bat aurkituko, zerbitzu burua denik, aholkulari juridikoa denik, zerbitzu laguntzailea denik, ekonomilaria denik, ez dauanik gura bere pareko foru aldundikoaren soldata euki. Edota Bilboko udaleko bere pareko funtzionarioaren soldata euki. Hori, ez da ertzaintzaren arazo bat, da funtzio publiko orokorren
planteamendu bat edo arazo sakon bat, ezta? Ez da oraingoa aspaldikoa baino, ezta? Eta egia da, behintzat, administrazio orokorrari dagokionez azken urteetan alde hori, distantzia hori eman izan dena, betidanik nik neuk ezagutu izan dena, foru aldundien eta gehien kobratzen duten udalen funtzionarioen artean eta lakoako edo administrazio orokorreko funtzionarioen artean, alde hori ez da azken urteetan gutxitu handitu baino. Krisiak ekarri duen ondorioa izan da hori, handitu potolotu egin dela alde hori. Baina gara, hori konpontzeko ezin dezakezu ertzaintzaren arlo zehatz eta konkretuan neurri batzuk hartu, hor homologazio bidean hartzeko ertzain jakin eta konkretuen kasurako eta administrazio orokorrean horrelakorik ez egitea. Claro, guztian egingo balitz, horren kostua izango litzateke, segurazki, aurrekontuaren 80% soldatak ordaintzera joango liratekela. Udal txikiagoetan, gaitasun edo posibilitate gehiago daukiez, igoera batzuk egiteko soldatetan, administrazio orokor handi batetan baino. Egia baita ere, ertzaintzak mosua paino gehiago kobratzen dela, hortik gora dagozela, eta zer esanik ez dago, Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak eta horre guztia baino lan askosa sobeagoak daukizela besteak beste, jubilatu 60 urtekin egiten direlako, da honek, bai, estatuko funtzionarioak, Polizia Nazionalak eta Guardia Zibilak horrelakorik lortu ez da belako. Orain dela egun gitxi batzuk Itxaso Atutxa, Eusko Alderdi Jeltzaleko Bizkaiko presidentea gurean egon zan, hortxe ezagozan leku horretan, eta berak onartzen eban, bera batzutan nostalgikia dela, eta orain dela hamarkada batzuk ertzaintzari eukotzen leialtasun edo begirada hori faltan botetan dauela. Sentsazio bera dekozu? Bueno, ni segurtasun saileko arduraduna naiz, eta hor errespetuz jokatu behar dut. Egia da, belaunaldiak aurrera datozela, eta gaur egungo gizartea ez dela duela 20 urtetako gizartea, edo 30 urteko gizartea. Eta, gazte jendea ere ez dela berdina, ez dituela balore berdinak, ez dituela aspirazio eta, motivazio berdinak, adinekoa ez daukagun moduan, beraz, hor aldaketa bat eman dela, hor ukaezina da, beraz, baina hori kudeatu beharra daukagu, garaian garaiko hautaketak egiten ditugulako, eta sasoiko funtzionarioak ditugulako baita ere ertzaintzaren barruan, momentu bakoitzean, belaunaldiari dagokiozan balorek eta printzipioekin eta aspirazioekin, eta orain daukaguna, eta horrekin jokatu beharra daukagu. Garagarrilaren 23, uztailaren 23 begira pareuko gara, atzo bertan, Olatz Garamendi sailburuak esaten eban transferentzien eskualdatze prozesua oso motel dabilela azken aldion. Hilabete batzu barru, Alderdi Popularra eta Vox Moncloara helduko balira prozesu hau guztizeten edo bertan bera geratu leitekeala uste dozu? Hau da, bertan bera geratu edo eten transferentzien prozesua? Motel dagoela esatea, segurazki oso emankorra izatea litzateke. Erabat geldiarazita dago, joan den urteko martxotik, arrezkero baita gero transferentzia gehiagorik egin, eta urte bete eta ia erdi, tira transferentziarik egin ez dena. Hortik aurrera, neure esperientzia da, Rajoyren gehiengo absolutuaren garaian transferentziarik bat bere ezala hemen izan. Nik gure lehen legealdia hemen izan genuen Madrilen Rajoy dagoelarik, nik harreman zuzena eta personala neukan transferentziaren arduraduna zen Soraya Sáez de Santa Mariarekin, berarekin batera diputatuen kongresuan ibilitakoan nintzelako, baina ikusi nuen horra aurrera pausorik ematea oso gatza zela, imposiblea zela, eta hainbat ekimen alegin eta egin nebazan, baina erabat itxita ikusi nebazan momentu guztietan. Gero, gauzak lasaitu zirenean eta gehiengo osoa galdu ebenean, eskua zabaldu eben, baina konzertuaren barrikuntzaren esparruan, transferentzietan bat erez. Aurrekinak edo presidente horrek erreferentzia moduan balio badau, hori da, orain arte bizi izan duguna eurekaz, aznarren garaiarekin ez nahi sartuko, arek ere gehiengo absolutu aukiban eta jokamoldea ondino gogorragoa izan zen. Beraz, itxaropena hortik joan daiteke, susmo guztien arabera, eta historiatik ikasgairik baldin badukagu behintzat, ikasgaia hori zera. Rajoy eta Aznar aitatu dozuz, Feijok,
Alderdi Popularreko hautagai nagusiak indarkeria sexisteari buruz esandakoak hautsak arrotu dauz, izan be, PPko hautagai nagusiak indarkeria esango dugu kakotzen artean justifika ebala dibortzio kasurik gogorrenetan. Diskurtzo honetaz ze gogoeta egiten duzu? Bueno, nik uste dut esaldi hori ez zala erabat egokia izan. Hor neurri batean, ez esplizituki, baina onartzen ebalako, dibortzio gogor bat bizidozunean, neurri batean igual liteken edo onargarria dan gauza bat zela, zure bikoteari, emakume bikoteari, eraso egitearena, kontra egitearena, presioak eta berari aurpegiratu jakozan kontu guztiak egitearena, ezta? Beraz, hor nik uste dut debate honetan kontu handiz ibili behar dela gauzak esaten direnean, adierazpenak egiten direnean, begi asko dagozelako guri begira, eta batez bere emakume asko dagoelako egoera larrian, eta bromatarako prest ez dagozalako, ezta. Herri askotan, jaiak laster hasiko dira, batzutan hasita dagoz. Pasadan urteko udan, ziztaden salaketa batzuk emon ziran, gero testak egin ostean, ziztada askotan, zuk zeuk hemen, esan zeunskuzun, sustantzia kimikorik ezebala antzemon, gehienetan, aurton hori errepikatu daiteken santzurik dekozue? Bueno, badirudi horrelako esperientzia txiki bat izan dela Gallartan beste gunean. Hasierako jai egutegitik lehenengoko jai egunetan zerbait izan dela horrelakorik, ezta? Egia da, joan den urteko esperientziari begiratuta, oraindik ere galdera ikur baten inguruan gabiltzela buelta-bueltak, ezta? Ez dakigu nok zer gaitik, ze modutara eta bultzatu eban hori, ez bakarrik hemendik kanpora bere horrelako gertakizunak izan zirelako, kontuan izanik, gero benetan, ziztadak eta egon zirela frogatu zen kasuetan, gero sustantzia kimikorik ikusi ezalako, eta hainbat kasutan ziztada bera ere ikusten ezalako ikusten. Beraz, oraindik ere ez dakigu argi hori zergatik sortu zen, zelan sortu zen eta zertarako sortu zen. Norbaitek orduan esan eban, behar bada izan leitekeala emakumeak kokiltzeko, atzeratzeko eta beldurtzeko neurri bat beste barik, ezta? Emakumei mezu beldurgarri bat bialtzeko helburuarekin agendako movimentu bat izan leitekeala, ezta? Ez dakit. Edo zelan be, gu preste ongo gara urten ere, eta joan den urteko protokoloa berreskuruatu behar bada, edo beste protokolo barri bat egin behar bada, aurtengo baldintzatara egokituta, gu preste ongo gara, jarraipen zehatza egingo dugu, eta egin beharreko guztiak egin, bultzatu eta koordinatu bidezkoa edo beharrezkoa bada. Zelako zalantza barik, esperientziak horretarako balio dauelako, eta joan den urtean bizi izandakoak balio behar dauzkulako orain lekzio moduan aurten arreta zibiltzeko hasieran pentsat, eta baieztatzen badira, edo errepikatzen badira, joan urteko gertakizun horrek, erantzuteko behar dan moduan. Eta bide horretan udal gobernuak, udaltzaingoak eta jai batzordeak bidaide ukitea atxegingo litzakizu? Bueno, zenbat eta elkarlan handiagoa izan arlo honetan zalantza barik, ezta? Beti muga batekin, zan nahi dut, gertakizun bat dagoenean, neurri baten alabestean delitu izan daitekeena, ez dabe balio lagun arteko protokoloak. Geure artean konponduko dugu, geure artean bideratuko dugu, geuk antolatuko dugu emakumei eman beharreko arreta eta lagun artean. Ez, delitu bat egon daitekenean, orduan ezinbestean aparatu poliziala eta judiziala martxan jarri behar da, bestela denporazko galdu daitekelako, eta bestela aukera asko eta asko galdu daitezkelako probak egiteko, probak bideratzeko, eta epai baten aurrean frogatu alizateko, benetan delitu bat izan dela, delitua izan dela, eta hori frogatzeko moduan gagozala. Eta lagun artean horre guztiak ez dira beti moduan, garantia horrekin kudeatzen bai, aldarrikapenak egin leikez, sareen bitartez eta kritikak eta egin leikez, baina ez da berdina. Delituak behar dagoena da, zigorra eta ez salaketa mediatikoa edo sareen bitartekoa, hori ere bai, noski, behar bada, baina, en fin, horretarako dago aparatu judiziala eta kode penala, ezta? Ertzaintzak ingurumen delituak ikertzeko eskumena dauka, baina Erandioko fabrika baten Befesa izeneko lantegian epaitegi batek hori egiteko baimena, hori egiteko lizentzia eman deutzo Guardia Zibilaren Seprona unidadeari.
eta Guardia Zibilak erregistroa egin egi dau enpresa horretan balizko kutsatze baten edo balizko ingurumen delitu bat ikertzeko. Sepronak gaur egun ertzaintzak baino baliabide gehiago daukaz ingurumen delituak ikertzeko? Hombre, Seprona dena da, ertzaintza baino antolakuntza askoz handiagoa, estatu osoan eragina daukalako, baliabide handiagoak daukazalako, ez bakarrik giza baliabideak, jente gehiago daukalako, baizik eta azpiegituak ere gehiago dituelako. Baina hori ez da arlo horretan gertatzen. Gainontzeko arloetan ere Espainiako polizia nagusiak baliabide gehiago daukiez, gehiago direlako, askozaz gehiago direlako, eta handiagoak izanik beste baliabide batzuk daukiezalako. Baina kontua ez da baliabide gehiago ala gutxiago eukitea, eskumenan hori dagokion baino. Eta eskumena zalantzarik ez dago, kasu horretan bentsat, espada salbuespenezko baldintza berezirik ematen horretan, nazioarteko edo estatutik datorren kutsaketa prozesu baten edo sare baten barruan dagoen zerbait edo horrelako faktorerik ez baldin badago, hemen egindako kutsaketa bat baldin bada, hemen egindako hasitako eta amaitutako delitu posible edo ustezko delitu bat baldin bada, orduan horrei ikertzeko eskumena ertzaintzari dagokio, eta bitariko batzordean, segurtasun batzordean horrela izartuta daukagu duela urtebi. Beraz, teorian, bentsat, printzipioz epaileak hori polizien arteko eskumen banaketa errespetatu beharra dauka. Egia da baita ere, neurri batean, epaileak bere askatasuna daukala, aukeratzeko orduan zein kidego poliziari egotziko dion edo esleituko dion ikerketa batekin aurrera egitearena. Hor, neurri batean, bentsat, askatuzun puntu bat baldin badauka. Baina hori espadu juridikoki oinarritzen eta modu sendoan zutabetzen, oinarritzen, hori legez kontrako jardun bat izango litzateke, berez ikerketa ikuspuntu poliziaritik bentsat eskumena daukan poliziari dagokiolako, eta kasu horretan, bentsat ez dakit kasu zehatz hori zenolako baldintzetan gauzatzen dan, baina kasurik gehienetan hemen eskumena jaurlaritzari eta ertzaintzari dagokiolako, eta ertzaintzak horrelako delituak ikertzeko baliabideak baditu, eta horrelakoak asko egiten ditu, hainbat lekutan, gure geografia osoan. Eta kasu asko eta askotan gainera arrakazta handiz. Beraz, ezin daiteke esan hor baliabiderik ez dagoela eta ertzaintzak baliabiderik ez daukalako beste polizietara joaten dela. Ez, hori printzipio moduan esatea ez da baliozkoa eta ez da egia. Epaitegietan jarraituta hortxe amaituko dugu elkarrizketea, bihar legebiltzarrean ertzainek beste protestaldi bat deituta daukie eta orain dela egun batzuk Euskadiko Justizia Auzitegi Nagusiko Garrido epaileak onartu ineutzen ertzainen protestaldi horretan parte hartu ebenei, besteak beste, tranbia mostearen eskubidea eta hortxe eremu publikoan egotearena. Argudiatuz, Eusko Jaurlaritzak ezebala ondo azaldu horrek eragin leiken kaltea zenbaterainokoa zan. Epai horretaz ere txidekozu? Bueno, a ver, egia da, elkarretaratzeko eskubidea edo manifestatzeko eskubidea gure ordenamentuan ez dagoela administrazioaren baimenpean dagoen gauza bat. Herritar talde batek elkartera tartu edo manifestatzeko eskubide osoa dauka, aldez aurretik administrazioaren baimena eskuratu barik. Hori eskuratu beharrik ez dauka. Baina egia da baita ere administrazioak neurri batean baldintza zehatz eta konkretuak aldatu leikezala, esanez, baldintza jakin eta konkretuak ematen direnean, lekuak alderazi edo baldintza jakin eta konkretuak ezarriz, ezta? Bueno, Gasteizen zer gertatu zen bi aste lehenago mundu guztiak daki, manifestazio bat izan zen, konzentrazio bat izan zen legebiltzarraren aurrean, eta horrek, tranbia geldiarazi behar izan eban, arrisku egoera bat sortu zalako, ezta? Eta horretarako ertzaintzaren erabaki bat egon zen, momentuan bertan egoan ertzaintzaren erabaki bat egon zen, ezta? Hori gura izan dugu aldez aurretik zehaztu, erabaki batean jaso, segurtasun juridikoan ikuspuntutik argi gelditu da izen, ezta? Orain epaileak esaten dau, ez hori gehiago argumentatu behar dela, esan ez zenolako kalteak, eta kalteak argumentatuko dira, eta etorkizunean ere gehiago argumentatuko dira, baina ez da hain zaila jakitea kaltea zeintzuk diren, eta zenolako hiriaren joan etorri normalean
zenolako oztopoa ekarri lekien horrek. Edozelan bere, etorkizunera begira ikusirik irizpidea zein den auzitegi horrena, egokitu gora, aleginduko gara bentsat horrela zokatzen, ezta? Eta gehiago justifikatzen eta motibatzen. Goizeko 9:00 pare bat minutu baino ez, Josu Erkoreka, eskerrik asko gurera etortearren eta egun ona izan. Eskerrik asko zuei.